Lehenaldiak zailak izan daitezke, baina baita zirraragarriak ere. Entzuten ari zaren hau badabilda, Durangoko azokaren podcasta. Eta hau gure lehenaldia. Lehen saio hontan Durangoko azoka autore gisa lehenaldi zapalduko duten 3 lagun elkartu ditugu. Orain arteko bizipenak eta datorrenaren aurreikuspenak konpartitzeko. Berrizarra da Julen Apeia. Postal bat desertuan poema liburua aurkeztuko du Durangon, Balea Zuria argitaletxearen eskutik. Bilduma honekin irabazi du 6. Donostia Kultura Poesia Saria. Josune Freire Oriotarra Itaka taldeko bateria jolea da. Aurten Salmaiaren bestaldean izango da Biluzten diska aurkezten. Antzerkiaren prestigio sozial falta kezka da Mai Goikoetxea donostiarrarentzat. Kezka horretatik ondu du ura jaten saiakera, antzerki munduko hainbat kide elkarrizketatuta. Eta anabasa honetan gidari eta bidelagun, Amets Aranguren. Kaixo hiruroi eta ongi etorri. Lehenaldiak ongi ateratzeko ezinbesteko izaten da konpainia ona, eta zentzurtan zuekin lasainago gaur. Julen, zurekin hasiko gara. Donostia Kultura Sariak eraman ditu zure poemak liburu forma hartzera edo, ez? Halako sariketak dira pixkat igual lehenalditarako aitzakia ona, eta aldi berean sariak edo publikatze horrek ematen dizu kakotxartean idazle izaera hori? Bai, nik uste dut sariak berak edo publikatzeak baino horren aurretik dagoen guztiak egiten zaituela berez idazle, ez? Baina egia da, oro har daukagun pertzepzio soziala nire ustez dela bat bihurtzen dela idazle publikatzen duen momentuan, ez? Nire kasuan egia da, hori iritsi zaidala Donostia Kultura Poesia lehiaketaren ondotik edo lehiaketa horri esker, eta egia da, alako kasuetan badela bultzada bat neurri batean, ez? Segurazki ni ez nintzateke hemen egongo sariketa horrengatik izango ez balitz, baina egia igual neurri batean ere pixkat arriskutsua izan daitekela, ez, eredu hori, uste dut jende asko dagoela idazten duena, eta igual zailtasuna dela hain zuzen horiek gizarteratzea, eta, publikatzea askotan zaila da, eta are zailagoa igual lehiaketaren bidez lortzea hori, ez? Orduan, egia da bultzada bat dela, eta lagungarria dela, baina era berean uste dut, ezin dela eredua hori bakarrik izan, edo horretara murriztu. Josunezu musikaren mundutik zatoz, eta musikan askotan pasatzen den bezala, taldean hasi duzu bidea, ez da? Ez dakit atseginagoa edo errezagoa izan den bidea, edo la imaginatzen duzun taldean. Bai, nik hau askotan pentsatu izan dut, guazi ginenetik oan arte, 2 urte bakarrikan pasadia, baina egia da asko aldatu ala baitaka bea nola o ze puntutan daon, baina nik uste guizatiak betiko kuadriako 3 eta enekore bai, ez da kuadriakoa, baina illa, nik uste horrek mantetzeigula beti gure hasierako ideal hoietan, ez dakit, iruditze zait bea llegabe, ez, galdu egongo nitzala eta hori, oso eskertuta. Maizu antzerkiaren mundutik zatoz. Zerkera eman zaitu pixkat zure kezkak liburu batean islatuta hori argitaratzera? Egia esan, ez nuen espero liburu izango zenik, hasiera batean prozesua beste bat izan zen, antzerki eskolan inguruko ikerketa bat egitea eskatu zidan Euskal Antzerki Elkarteak, Euskal Herriko Antzerki Elkarteak, EASek, eta hori, pixkanaka ikusi genuen ze prekaritate dagoen sektorean, eta horrek eraman ninduen ni elkarrizketak egitera, eta azkenean prozesuak eraman gaitu elkarrizketa horiek liburu batean argitaratzera. Olako prozesuetan beti daude pixkat bi parte, ez? Sortzearen edo egitearen parte hori, baina gero badako beste parte bat dena gizarte eratzearena edo. Erabakitzean noiz dagoen bukatua lan bat, grabaketa, edizioa, argitaletxe edo disketxekin harremana. Nola bizi izan duzue prozesu hori pixkat? Imaginatzen zenuten bezalakoa izan da?
Bueno, nere kasuan, ez, lehen esan duten bezala nuelako imaginatzen liburu izango zenik, ez? Hasiera batean inkluso pentsatu genuen panfleto antzeko bat, komiki formatuan, zeuk nahi genuena zen pixka bat gizarteratu eta bisibilizatu dagoen prekarietatea eta gaina horrek eraman gintuen gaian desente sakontzera eta ez bakarrik antzerkian gelditzera, inkluso kultur sorkuntza bera, kultur sorkuntzak dauzkan zailtasun guztiak mai gainean jartzera eta pixkat aldarrikapen hori egitera. Orduan kasu honetan nahiko organikoa izan zen niretzat, baina egia da, eta igual sortzaile bezala beste ambitotan ibili naizenez eta nagoenez, bai sentitzen dut nik zentzu pertsonal batean, igual errespetu gehiegi izan dio dela argitaratzeari, gizartearetzari orokorrean, ez? Beti sorkuntza prozesu, beti etxerako, beti experimental, beti hau idazten dut, baina kajoian gordeko dut, ez? Eta noizbait, eta hasten zea pixkat, baina beti pegak, o igual pixkat komplejoak, ez? Edo esan jo, ez da nahikoa ona, edo beti uki beharko luke zerbait hobea argitara eramateko, eta nik uste ni behintzat, nahi lagundu dit liburu argitaratzeak, pixkat zea hoiek entzeko eta salto emateko. Zuen prozesuak? Bai, berdin, ikuste horren beste disfrutatu deula guke bai guria da nortan zuk esan desuna. Guria da, guai gea zaintzen da hola, oan ateratzia dala, como pixkatatzeatzen saiatu gala beti prozesoi, igual, diskoko maketazioa biali eta diseinadoria in plan. Iau, aldatu, pixkat, como, ez hon hartzeko ja bukatuta da hola, eta ja ateratzeko prest da hola. Baino, bai hori. Hor, gehitzagatik, baina entzun nion elkarrizketa batean anariri, usteut ari zela bera kontatzen, berak atxagarekin izandako solasaldi batean atera zen zerbait eta zen, hau usteut dela anarik liburua atera zuenekoa, edo prestatzen ari zenekoa. Eta da, atxagak esaten ziola, liburu bat, baina usteut extrapolablea dela ere eta disko bat izan daitekela, ez dela inoiz bukatzen, baizik eta abandonatzen dela. Ez? Erakitzen duzu momentu batean, abandonatu behar duzula, eta ez dago bukatua, baina eman behar diozu horri, ez dakita maiera momentu bat. Maiera bat, nik horrela bizi izan duten, justuz. Azkenean, nik eduki duan muga zentzu horretan lehiaketa izan da, ez? Azkenean lehiaketara aurkeztu behar duzu lan bat, eta PDF bat entregatu behar da egun eta ordu konkretu batean, orduan horrek markatzen du abandonu momentu hori, ez? Baina egia da, askotan pentsatu izan du dela, alako muga konkretu bat eduk izan ez banu, noiz bukatuko nuken lana, ez? Agian inoiz, agian orain bueltaka egongo nintzateken, eta ez dakit uste dut hor, badagoela hori, ez? Batetik dagoela zure aurretik egin duzun lan pertsonal guztia, askotan mailika aipatu den bezala, ez? Bakardadean, igual, bakoitzak bere kabuz, forma experimentalagoan, intuitiboagoan, gehiegi pentsatu gabe igual ere askotan, eta gero, puntu batetik aurrera gizarteratze hori dagoenean, edo hori ateratzen denean, hori beste plano atera pasatzen dela, ez? Eta horrek askotan beste ari desberdin asko iregitzen dituela zuretzat afizio bat, edo gauza oso intuitibo bat zen horretan. Zerbait egiten asteak beti dakar zerbait berezia, ez? Eta da mundu berri batean sartze hori. Igual urrutik ikusten altzen dituzten egile batzuk, edo idazleak, musikariak, gertuago ikustea alde batetik, eta ikustea igual hurbiltzen zaizkizuela ere, ez? Galdezka edo laguntza eskainiz edo dena delakoa. Ez dakit gertatu zaizuen, holakorik, eta nola hartu duzuen, eskertzen den hurbiltasun hori, edo ikusten den pixkat paternalismo puntu bat, ez dakit zein izan den zuen esperientzia zentzuertan. Guri, gertatu zaigu, baino ez paternalismotik, para nada. Ez dakit, niretzat behintzat, ikustia niretzat oso erreferente dian taldek disfrutatzen guiten aigean ataz, gutzat da, como, zehai da pasatzen, gizton eskertuta, iotzia, holtza berdinea, erreferentia dan talde batekin, guretzat, nik uste horre betetzegula pila bat, emategula da konfiantza asko, eta eukitzia norbait zuri hor beti galdetzen besten eta hola, benetan dakina mundua unola di joan, azkenen zuri gurasok aldizu esan nahi duena, baina ez tiai bizitzen, eta eukitzia jende hori zure ondon erostez dela como kiston suertia. Nire zentzu horretan nahiko eskartuta nago, eta
uste dute askotan esaten dela idoloak hil egin behar direla, eta ez, niri gertatu zegana kasu honetan hil baino gehiago da humanizatu egiten dituzula pixka bat, ez? Eta nire kasuan hori oso baliagarria izan da, adibidez, nik literatura, adibidez, bizi izan dut beti nahiko forma pertsonal edo individualean, ez? Azkenan idazketa alderatuta beste arte espresio batzuekin, bueno, askotan bakartiagoa da, ez? Ez dago igual talde bat, edo filmatean jende gehiago lan egiten du, adibidez, edo ez dakit, ez? Orduan, pixkat, behin lan argiteratzen denean, jende desberdinekin elkartzea, kasurik onenean, asko miresten duzun jendearekin ere, alako elkarrizketak edukitzeak, eta, iritziak partekatzea, eta uste dut dela, segurazki, argiteratzeak eduki duen alderdirik positibonetariko bat. Bai, nik ere gaineratuko nuke. Igual editore aritu den Oier Gilan, eaz elkartekoa dana eta hola, bai, ni jaso deten esa hundia izan dela, zentzuertan, eta Julenek esan duen bezala, on egiten digula gure bakardade hortatik ateratzeko, gure aislamendu, ez, gure gelako txokoan edo zuen ensaio aretoetan edo hortik ateratzeko, iritziak jasotzea, batez ere konstruktiboak badira eta batez ere positiboak badira, pixka bat dalako argitaratze edo argitze prozesu horretan lehenengo pauso bat, ez? Norbaitentzat, nitaz aparte norbaitentzat bada importantea egiten detena. Bai, eta ero perspektiba puntu bat ere ematen dizu, ez? Askotan igual guk sortzen dugunean ditugu gure zaletasuna, gure referentzia, gure estiloak, bai idaztean, musika egitean edo dena delakoan, eta igual beste pertsona batzuen iritzi hori jasotzeak ireki aldizkizu beste bide batzuk ere, edo lagundu aldizu deskubritzen beste idazteko forma bat, beste artea egiteko mota bat, eta nik zentzu horretan ere eskertzen dut asko. Berritasunak beti dauka nolabaiteko lilura moduko bat, ez? Pentsaguk ere, hemen elkartu zaituztegu pixka eta itzakia horrekin. Ez dakit horrek kezkarik sortzen dizuen, ez? Gazte promesa etiketa hori jartzeak zuen gain. Eta igual, ez dakit, gazte eta berri izatearen aitzakia horrekin leku bat ematearen edo aitortzearena, eta ezein beste zuen, egin duzuen horren edukitan sartzea. Ez dakit horrek kezkarik sortzen dizuen. Bai, ni uste dut azkenan etiketa bat dela gazte, beste etiketa asko dauden bezala, gazte izate hori askotan etiketa bat izan aldela, ez? Eta denok daukagu joera hori klasifikatzeko, ez? Uste dut denok egiten dugula. Baina, uste dut, adibidez, horren arazoetako bat dela, etiketa horren atzean bilatzen denean oso eduki konkretu bat, ez? Nik uste dut, askotan gazte termino imaginatzen dugunean, imaginatzen dugula zerbait berritzailea, baina askotan berritzailea erreferentzien ikuspuntutik edo, ez? Gu igual belaunaldi gazteagoak garenez, imaginatzen da gure lanetan agertuko direla, ez dakit, gure mundualdiaren ezaugarriak edo gure kezkak edo dena delakoa, baina askotan nik sentsazio daukat erreferentzia mailan gelditzen dela eta batzutan pixkat anekdotikoa ere izan aldela, ez? Askotan edukian ez denean gehiagi sakontzen, erreparatzen dela gehiago igual, horrelako gauza konkretuak, ez? Gure munduari erreferentzia egiten dietenak, eta ez horren beste zer eta nola hitz egiten den mundu horretaz, ze forma erabiltzen diren, ze estetika erabiltzen den, ez? Uste dut hori ere egon daitekela kasu batzuetan. Bai, eta pixkate bai, emateula zure etiketa horien baitan inberdezula itezun guztia, guri bentsat pasatzegu, gaztek izan da eta gaina iruneska taldeen, emateu itzein berdeula, o gaztetasunaz, o feminismoaz, da, como, esanet, ni musika itet, eta aldetitzen gogoak maditen ataz, baina, bai, aurre suposatzeue, itzein berdeula, aktivismo puntu hortatik anbezela, ez tala, nik ez den nahi, ez diotin horri lekzioikan eman nahi, eta ez den nahi hemen ezerre aldarrikatu, bai, ja iru neska estenario gainen gauden momentutik aiga aldarrikatzen, baino, esan nahi, ez da hori gure helburua. Eta askotan helburu hori pixkat jendiai distorsionatu edo itezaio, nire ustez. Nik usteet hori gaina gazte sortza eta gauzaiek gaur bertan gaina toponet horre naiz eta ikusi dute publizidade bat eta amorru desiente mandit, bizkat ironik eruditu zaitze jartzen zuen
sortu, berritu, olako zerbait, eta tipo bat, ola, mutil gazte bat, ola, imaginatzen bezala goraka begira edo, eta jarren biratzen letra txikia, ez, eta jartzen zuen ingeniaritza, zientzia, teknologia, olako zerbait, ez, eta seguruna, ez dut gehiago biratu, baina unibertsitate pribatu bat, edo ez, Gipuzkoak ez dakit, Euskal Herriak nahi mainte du, gazte, ez dakize, eta hori iruditzen zait nahiko, nahiko gezurteroa, nahiko lehenengo horre edo kutxan agertu daitezken ez, gazte enpresa eta, hori kajala horrelekoa da, baina, hau da, honekin esan nahi detena da, nahiko itxurakeria dala, eta pixka bat zenbait baloreren edo defendatze dutenaren erakusle edo, baina nahiko gezurtero iruditzen zait behintzat, eta Euskal Herrian behintzat, eta orokorrean esango nuke beste toki askotan, ez dalako, kultura ez dalako lehenesten, punto, eta gaztea bazera, ere ez, eta listo. Bai, nik gehituko nuke, Josunek aipatu denaren hildotik ez, askotan gazte bezala esleitzen zaizkizunean gai batzuk hori buruz hitz egiteko, ematen duela beste zerbaiti buruz ezin dezakezula hitz egin, ez? Eta hori dela arazoa, ematen du badaudela alako gai unibertsalago batzuk, ez dakitzea dinetik aurrera zaudena zilegiztatuta haiei buruz hitz egiteko, ez? Eta gaztezaren bitartean gehiago teorian gaztetasunari dagozkion, ez dakit gaiei edo problematikei buruz aritu behar zarela, ez? Eta hori da nire ustez pixkat problematikoa izan daitekena alako etiketak erabiltzen direnean. Ze impresioa daukat igual, zuk aipatu zu emakumena ere, alako beste etiketa batzuekin ere igual antzeko zerbait gertatu aldela, edo? Gazte etiketarena aipatu dugu, eta zuek esan duzu ez, batzutan etiketa horrek agian mugatzen alzaituztela, edo espektatiba batzuk jartzen direla egiten duzuen hortan, pixkat etiketa hori alde batera utzita, ze dakar zuek zuen lan hauetan? Guk adibidez, justo diskonekin gure helburu nagusia zan, aurretikan nahi patueten etiketa haue guztikin pixkat esatia de, ya está. Itia zerbait jaz solidogo, zentzu gehiokin, de hecho, atera de una horreneko kanta nahi ta izan, aukeratuta dao gorro, kainero gola izatia, ja jendeak esateko, hauek, zehose idea egiten ondo pentsatuta, zehose serio nuke esango, baino, gehiago pentsatutako zehose, hoi da. Orduan disko hau nik uste dala justu hori, pixkat kolpe bat emateko de, oan arte ondo pasa deuta hori dana, baino baki guzai ganiten, osan nahet. Eta badugu zer esan. Badugu, hoi da, bakau zer esan, eta hori dana. Que gero letrak egia da, pixkat hipokrita esan detenakin, baino gaztetasunan ingurun digo azti. Baino beste modu batea esan nahet, ez da horren biba la vida, hola, igual pixkat espero buena hori dala, orduan, gure diskako ixe. Nire kasuan, zaila zait definitzea berez, nire kasuan adibidez poesia lan batek konkretuki zer den eskaintzen duena, da nire kasuan zer den bereziki lantzen dena bilduma horretan, ez? Askotan nik sentitzen dut nahiko lan eklektikoa dela nire kasuan, eta poema bakoitzak bere zera eduki dezakela, ez? Baina pixka lehen aipatu denaren hildotik, bai uste dudala, badagoela gaur egungo mundu aldiaren eta pixkan nik neuk igual forma introspektiboago batean hori dena nola bizi dudan horren adierazpen bat edo, baina uste dut hori egiteko, badaudela ez dakit, beste garai batzuetako referentzia batzuk gaur egunera ekarria adibidez, badagoela ez dakit, lanketa bat bilatzeko gaur egungo munduari buruz nola hitz egin daitekeen, edo poetikoki zer aldaketa edo eskaini alditudan nik, eta pixkat horren hildotik zen nik lehen aipatzen nuena ere, ez? Askotan igual, nire lanean pentsa daiteke, agertzen dira sare sozialak, eta agertzen da ez dakit zer, eta horregatik, erreferentzia horiengatik, gaztea da, ez? Gazte baten lana da. Eta nik uste dut, hortik pixkat aratago joan behar garela, ez? Horiek agertzen dira, baina horrez gain, ez, zer dago edo zergaitik izan daiteke gaztea edo zergaitik izan daiteke berria. Nik uste dute hori dela pixkat sakonago joatea edo hori dela nik eskertzen duan adibidez irakurle baten partetik iritziak trukatzen dituanean jendearekin.
Nik, ez dakit, nire gaztetasuna nolako katu dezakedan liburuan edo, egin ditut 15 elkarrizketa okerrez banago, separe bat justo liburutik atea behar izan ditugu, zela oso luze gelditzen zelako, eta beste hainbat gauza, eta Euskal Herri osan ebili naiz, provintzia bakoitzetatik aukeratu dut hainbat, bai Nafarroa, bai Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Iparralde, eta pixkat errepresentatiboa izan dadin, eta egia esan, adina aldetik, egia esan ez dagoela, hormen esan barko gaztetasuna zaikia, baina zer da gazte izat, zenbat urtetik aurrera gera gazte ez eta gazoiek, ez dagoela pertsona oso, baten badagoela gazteagoa edo, badago jendea ibilbide luzekoa, eta oso profesionala, eta beste batzuk pixkat, gazteak badaude, pixka bat amateurismotik, eta sortze prozesuen inguruan, antzerkian inguruan batik bat, baina lehen esaten bezala baita ere kultura arloan, horrek suposatzen ditun zailtasunak, ez bakarrik oso praktikoak, pixkat aldarrikapen politikotik, baizik eta baita ere zentzu intimoenean, ez gizarteak eta guk ere geure buruan nola baldintzatu dezakegun, pixka bat sortzaileak izan ditzazken konplejoak edo barnea hotxak, orduan egia esan nahiko azkenean atea da, eta nik uste hori ez duela espero nik ere, eta igual beraiek ere ez, oso nahiko liburu mardula, sakona, eta sartu geha bete-betean. Azken galdera bat kuriosidadez, lehen lana denean, agian baduzue, ez dakit bentaja bat, baina aldi berean ere desabantaila ere izan daitekena, jendeak ez du zuen irudirik oraindik hasi, ez? Edo lehen lan honekin, ez dakit, hasten zara osatzen agian zure profila irakurle edo entzulearen dako. Momenturen batean, zuen egite prozesu hortan presente egon da, hori, hartzailearen papera eta izan du eraginen bat. Ze uste dut, ez dakit, harinez orain japiskan nire esperientziatik, gero eta denbora gehiago eman hortan, orduan eta pisu gehiago izan dezakeagian, kanpotik egon daiteken espektatiba batek, ez? Zeia, maduzu irudi bat, jende bati gustatu zaio, edo ez zaio gustatu, eta ez dakit, irutzen zaitu horren pisua agian handiagoa dela, ez dakit lehen aldi hontan izan duzuen presente figura hori. Nik adibidez hori eskertu izan dut, adibidez, ez egotea aurretiko, ez dakit, irudipen bat, edo ideia definitu bat, nik zerriatzi beharko nukeen edo zerrez. Claro, ni oso aske sentitu naiz, zentzu horretan, segia, zuk esan duzun bezala, zu adibidez ibilbide bat badaukazu, jendeak badauka espektatiba bat horrekiko, ez? Eta behar bada izan daiteke zailagoa zentzu horretan gauza berriagoak egitea edo esperimentatzea, adibidez, ez? Segurazki, publikoak bilatuko duena izango da, ezaguna zaion eta ja testeatuta eta ja gustatzen zaiola badakien hori, ez? Eta nik adibidez hori eskertu dut, eta asko pentsatu izan dut, ez? Idazle batek 3 liburu idatzi dituenean, edo 10, edo musika talde batek ez dakizen bat disko atera dituenean, karo, nola buelta eman horri, ez? Nola eguneratu hori, berriro zerbait berria egin, zerbait interesgarria, zerbait egokitzen dena gaur egunera, ez? Eta, zorionez, nik lehenengo aldi honetan, bai sentitzen dut hori bentaja txiki bat bezala. Bai, guri, guk irudi minimo bat bagenekan, guk ja kanta sueltek eta hola atera eta genezkan, da egia da, nik uste justo kontrakoa, izan dela, gure motivazioa igual irudi hori puskatu nahi hori. Bai, motivazio bezala hartu deuz, etzan gu bilatzen egineana, guk aurra behi da, itaka ikuste genuen puntua etzan igual, musika lehen esan detena, ez dakit, amestu ezaguna adibidez izan zela pixkatola geixo hitu zana o lo que sea, horrek sortu zuen hori hartu nahi izan zen, oso guai, eta momentun gineana da, eta ez ga bate arrepentitzen, baino, bai, denboa gutxin asko aldatu ala gure talde ikusteko modua, eta orduan izan da pixkat, hau dakau, nola puskatu hau, zeagabe, astu gabe, eta ezerre, baino motivazio bezala, oan nahi deuna izan disko baten azaltzeko aukera ukita, hola hartu du.
Nik uste publiko egiteak eta, bueno, zentzu baten publiko egiteak, eta baitakore komunikabideek, eta hola jotzen dutela askotan zu pixka bat kokatzera, ez? Hau da, Julen, ez? Julen da idazlea, poeta, Josune musika, eta nahi, iasan hola, gauza da xente interesatzen zaizkidan, eta egiten ditudan, behintza saiatzen nahi zen, momentu batzutan pixka bat banoa, ez? O bizitzako etapa batean banoa toki batetik, gero beste batetik, eta hola, iasan, hori kostatzen zait, eta liburuan ere agertzen da pixkat sortzaileen munduan dagoen zera hori, eta da, nola definitu zure burua, ez? Osa, zetik eta jarri, edo hainbat jarri, edo nola egin, ez? Igual, zerke egiten gaitu, ez? Lehen aipat galdetu diozu Juleni, argitaratu zu liburu honek egiten zaitu idazle, karo, pixkat komplexua da, eta nik uste dut guai dagola zabaltzea deserosotasun hortara, ez? Pixka bat, ezakit hortan, ezakit, baino, oza, bai, komplejizatu edo pixkat ambiguagoa utzi edo iriki errealitatera zen. Realitatean egia esan gauza desente egiten ditugu denok, ez? Iruditzen zaitu. Bai, eta gero gainera arte adierazpide batzuk berez ere nahiko interdisciplinarrak direla, ez? Orduan, ez dakit, zugadibez orain argitaratu duzune igual elkarrizketan oinarritutako liburu bat da, baina hor egongo da ere zerbait literariotik, edo nik egin dudanak ere edukiko du zerbait, ez dakit, demagun musikatik, musikaltasunagatik, edo sinematografikoki, irudien erabileragatik, edo Josunek egiten duena, segurazki literaturatik ere edukiko du, ez? Orduan, egia da igual oso kategoria zurrunak direla, eta puntu batzuetan segurazki beharrezkoak direla ere, baina bai, igual interesgarriagoa da horiena pixkat lausotuta ustea edo pixkat horren inguruan hausnartzea ere, ez? Segituan heldu da Durangoko azoka, eta izanen da lehen aldia zuendako postu barruan ez baldin bada ere disko aurkezten edo liburu aurkezten egonen zaretena. Tokatuko zaizu egindarekin aurrez aurre egotea, zuen lanen inguruko galderak erantzutea, inkluso saltzea momentu batean. Ze sentsazio duzue horren bueltan? Orduri zaudete, gogoz, ze imaginatzen duzue? Gu kriston gogoa, nik uste gu gaudela, dakaula inda bizio guztiz idealizatu bat Durangoko azokana, guaz horrea, en plan, jongo gea, dana holartze deu. En generalen kontzertu, dana holartze deu oso, ez dakit, importantzi gehiagin eman gabe eta hola, gero egia da hor gaudenen, gaina esan digue Durangoko azokatik danak gaixo bateatzei ala. Ez dakik gula sepasatzean, baino beti hor da hola zerbait. Orduan, ikusiko dugu. Baina bai, gu kriston ilusioakin, gaina egon toki baten, behidatu ingurua, eta dana literal gure referente, gure, egon goga, como, bizitzen momentua, zige bai. Zuek? Bai, nik uste badela aukera bat, ez? Batez ere, ni urte askoan egon naiz bestaldean, ez? Horre azokan, ikusle edo entzule bezala, eta nik kasu honetan gogoa daukat pixkat, sortzailearen eta hartzailearen arteko pareta hori pixkat botatzeko, ez? Eta aukera baldin badago jendearekin, ez dakit zure lanari buruz hitz egiteko, pixkat inguruko jendea ezagutzeko, beste sortzaile batzuekin egoteko eta haien lanez ere aritzeko. Eta kasu honetan, azokak ematen badu aukera hori egiteko, ongietorri izan da ez? Zentzu horretan, nik balio hori ematen diot kasu horretan azokari, ez? Urtean zehar igual alako plaza gutxiago egoten direla, eta ondorioz aukera gutxiago ere alako literatura bera edo artea bera igual zentzu kolektiboago batean bizitzeko, eta nik neuko horretarako gogoa daukat bereziki. Bai, izango nuke aukera dela saretzeko, hori importantea da, sarea egiteko, aukera bat hori bisibilizatzeko, pixka bat, justo jendearekin hitz egiteko, ezakit komunikabidetan agartzeko, eta pixka bat olako errekonozimendu txiki bat edo bidea irekitzen jarraitzen laguntzen digun aitzakia bat niretzat hori da. Imaginatzen dut gitarauari begiratuko zeniotela pixka bat, ez dakit planik egin duzuen, hitzaldi ontara joan nahi dut, edo kontzertu aurkezpen hau ikusi nahi dut, baduzu planik?
Bai, osea, nik esan berdet, justu Orioko festakin Hala! koinziditzeula Durangoko korrondak hau, oso ondo planifikatuta egoteko, bai, Orioko festetan, bai, Durangon, gero bai, nahi deula egun bat hartuan loiteko, eta handesan digu festa sobran, eta hori de, obviamente, bai, eta korrondak hau dana, oso ondo kuadratuta danen egon alizateko. Así que, bai. Bueno, nire kasuan etxetik hurbil elitzen zaitu orduan, plan berezirik ez dut, baina seguru egun batean baino gehiagotan ibiliko naizela hortik hurbil. Ni egun pasa jongo naiz, abenduaren 7, ostegunean, aurkezpena daukadalako atxaldean, orduan egun pasa jongo naiz imaginatzet goizetik, eta hor tokatzen dana. Ni ere nik ibiliko naiz, beraz, han egin dugu topo. Eskerrik asko tortagatik irukote. Zuei. Eskerrik asko.